harremanak egitasmo bain dela 3 ikasturte martxan jarri genuen zestuen, eta gustatzen ditu alde batetik berdintasuna edo hezkidetza, beste alde batetik sexuen hezkuntza eta tratu onak. Eta egitasmoekin gure asmoa da indarkeriari eta bereziki emakumeak kontrako indarkeriari aurre egitea. Horretarako lan desberdinak ditugu, bai eskolekin, eskoletan ikasleekin, gurasoekin, irakasleekin, baina baita ere erdi mailan ere. Gure helburua da gizon emakumeen artean harreman goxagarriak sustatzea. Hasierak esan duen bezala duela 3 urte elkarrekin lanean hasi ginen, eskoletan betidanik ikusi izan dugu eskubide berdintasunak izan behar dela eskolako komunitate partaide guztientzat. Eta bereziki neska mutilen edo gure eskolan ikasleen artean. Horrela hasi ginen eskubide berdintasun horren lanketa baten, bai teoria aldetik, irakasleak formatzen, gurasoak gonbidatzen honetara, baina baita ere ikasleekin lanean bai praktikan. Beraiek formatzen hezkuntza afektibo-sexualari buruz bati gure 3. zikloan, 11 urtekin, baina baita ere praktikan gure eskolan sortzen dien eremu sozial guzti horiek ze ikuspegi hezitzaile eta hezkidetzaile izan behar dute. Horrela zein 3 urte eta bai ikusten duguna derrigorrezkoa dela komunitate guztiak parte hartzean, bai guraso, bai irakasle, bai ikasle eta bai herriak. Horregatik nik hemendik bintzet alba da konbidapena luzatu denen artean posible. Gai guzti hauek lantzeko Gaztelekutik ere hainbat zaino antolatu ditugu. Otsaileko ostiraletan DBH bat eta 2 ikasleentzako sexualidade tailerrak egongo dira Gazteleku bertan. Apirila eta maiatza bitartien DBH 3, 4 eta batxilerguntzako ligoteo sanoen inguruko tailer batzuk egin ditugu. Eta gero, martxun eta apirilien herriko gurasoentzako sexualidade inguruko hitzaldiak egongo dira. 2-12 urte bitartekuntzako eskolan, martxoan, eta DBH-ko neramien gurasoentzako apirilean Gaztelekuan. Guraso elkarte bezala iruditzen zitzaigun gurasoak bai proiektu honetan egon behar ginela, orain dela 2 urte hasi ziren gurasoentzat bai formakuntza, eta lehen urtean ere bai egon zen saioa, zaintzakin. Aurten ere bai 2 saio egongo dira gurasoentzat eskolan antolatuta eta animatu nahi dugu jendia berriro parte hartzeko lehen urtean bezala. Gurasoak ez badegu ere bai ikasten, gure seme-alabak ikasten nahi bezala, nola jorratu du gai hauek, segurazki ez gai izango gai, gero gure umiei etxian erakusten gauza hauek.